Gaur Isabel Elizalde dugu gurekin. Uxue Barkos lehendakari izan zen garaieko kontseilaria izan zena. Goazen berarekin hitz egitera, ze ziur nago gauza asko dituela kontatzeko. Ongi etorri, Isabel. Eskerrik asko Itxaso, plazerra hemen egotia. Bai, gurea ere, zu hemen izatea. Bueno, programa da kristalezko sabaia, ez? Bai. Eta horretaz arituko gara, nola, emakumeok gizarte hontan, gehiengoan, arlo maskulinoagoetan, lanbide maskulinoagoetan, edota lidergo postuetan zailtasun ugari ditugun, ez? Eta, zure esperientziagatik izan dugu, gonbidatuko dugu Isabel. Pues eskertzen eta unitz egia erran. Nola izan zen zu kontseilari zinenean, ez, garai horietan, nola izan zen, nola sentitu zenuen kristalezko sabaia hau? Bueno, kristalezko sabaia, hasiera batean ez nuen sobera sumatu. Zeren nire esperientzia profesionalean, bai, beti izan dut horrelako igual momentu edo egora konkreto batzuk, pertsona konkreto batzukin, ez? Bino normalean, beti izan dut arront suertie, raten aldugu, edo ez dakit, edo horrela izan dudan ere esperientzia, eta lortu dut agitzongi lan egitea sartu nahi zen taldetan, eta talde horiek haunitzetan ziren hori mistoak, ez? Gizonak, emakumeak, identikan. Eta egilerran beti gehienetan lortu dut, edo izan duten aukeretan, talde onak edukitzean ere ondoan. Orduan, hasiera batean ere esperientzian, eta sortu ginen talde hortan, nire hurbileko taldea, arront hurbila zen, errespetatzen ginen haunitzetenok, nekigun bakotxan nuntzegon, eta bakotxan ardura zeintzen, ez? Orduan, nire hurbilenak, nik horrez nuen inungo kristalezko sabairik hautsi biharreko nolabait biharra, ez? Bino baien kanbio, espero ez nuen pertsona batzuengatik bai nabaitu nikula horrelako jarrera ez dakit nola erran, haundikeritikan, ez? Eta netako haundikeriekin kudeatzen dituzulikan gauzak, edo usten duzulikan zuzarela bertziak mino gehiago, eta zure jakinduria dagola bertzen gainetikan, eta bertziak bakarrik egin behar dutela zuk erraten duzuna, nolabait, onartu eta horreri heldu, horrela ikusten nun ezin ginela segitu. Eta batzutan, espero ez nun lekutikan etorri ziren jarrera horiek. Eta alde hortatikan erran behar da batzutan, espero duzu igual perfil batetik etortzia horrelako jarrerak, eta behar bada hurbileko pertsonak, progresista bezala nolabait saltzen dutena bere buruak, igual hortikan jasotzen dituzu, eta nik hortikan jaso nituen. Nire ustez arront konportamento matxistak. Eta hori sumatu nun, bai, eta gustatuko litzai daki sola este personetaz, zer nik uste personak edukitzen ditugula jarrera matxistak. Eta ez da, zergatikan bakarrikan gizonetik, gizonak dire gehienak, bino badire ere emakumeak arront jarrera matxistak, nire ustez. Eta behar badanik ere batzutan, gizarte honetan bizi gara, ez, azkenean guztiok ditugu horrelako jarrerak, ez? Normalen emakumezkoak gehiago lantzen ditugu, ze azkenean gure kontra dijoazte, ez? Baina egia da, pertsonak orokorrean ditugu horrelakoak. Eta orduan egia da horrelako jarrerak somatzerakoan eta sofritzerakoan uhartzen zara
benetan oainikan zenbat dagoen egiteko. egin beharra. Zenbat egin den, zen egia da ikusita gure etxetan eta gure familitan eta gure aurrekuk nola bizi izan duten eta zenolako lana egin duten egoteko gu gaur gauden tokietan, erten duzu, bada izugarrizko lana egina lehenagotik, bada oainikan einbertzeko lana egin beharra. Baina nik uste dut aurrera pauso handiak ere ematen ari garela, ez? Eta bide hortan nik arront jendeon aurkitu dut bide hortan, ez? Eta zailtasun horietaz ari garela, ze mekanismo edo erabiltzen zenituen konfiantza bera ez joateko, ez? Ezkenen txiki ez bihurtzeko, baizik eta aurrera jarraitu ahal izateko, eta zenituen lidergo postu horietan, hor lanto egiteko. Pues begira, momento batzutan ulertu nahi nun zer zen gertatzen zena, ulertu nahi nun zergatikan horrelako jarrerak, eta egilerran batzutan ja nire honetikan atetzen ziaten, eta horrela da, eta sertzen itzen. Gerraten nuen zer da hemen gertatzen den, eta hau ez dut aguantatuko. Eta orduan, hor izan duziren momentu batzuk, nun nik markatu nituen nire mugak eta erran unatino. Hau horrela ezin da. Orduan, galtzen duzulikan konfiantza eta ikusten duzulikan jarrera batzuk nolakoak diren, hartzen duzu, ez. Eta gero, eta bertze batzutan, nolabait ni alde batera jarrita. Erran nahi dut, zu hortikan heldu zara, aizara pum-pum, eta ez balin badugu kimikarik, nik ez balin badut onartu nahi zure jarrerak nerekiko, ni lekutzen naiz eta hartzen dut bertze bidea, nik nahi dutena egiteko. Zer azkenean, eta hori ere gertatzen zaigu hau neitz. Bai. Eta ez dut erraten txarra denik, zeren batzutan gertatzen da, jarrera batzuk ere bilatzen dutela hori, bera atentzio hartzia, ez? Orduan, joaten dire zure kontra edo edukitzen dituzte horrelako jarrerak, zuk kaso egiten diozu, zuk fokoa hor jartzen duzu, eta hor sartzen zara, eztabaida hortan sartzen zara edo lehia hortan sartzen zara. Bino behar bada, ez da sartu behar zaren lehia. Igual badire bertze gauzak eta bertze arazoak eta bertze lanak egin beharrak, eta horiek dire distraetzen dizuten gauza batzuk. Eta hori ere interesgarria hori bai. Jakin behar da. Identifikatzen eta alboratzen. Identifikatzen, ez. Hau da distrakzio bat. Eta batzutan sartzen zara lehian eta galtzen duzu lehia hortan egoteagatik. Eta irabazten duzu, benetan erraten ez zu etzara importantea. Importantea da bertze gauza. Zer hemen dago guk egin behar dugun lana, eta hau da gure helburua, eta hontan sartu behar ditugu gure indara. Bino bada jendia, beti saiatzen dena desbiratzen bere bidea eta gainetikan jartzen, ez? Bino gila da, nik nire ibilbide profesionalan ez direla gehiengoak. Eta hori ere, netako importantea da. Osea, dire kaso puntualak. Eta adibidez, interesgarria iruditzen zait izan duzuna, baita ere nola arlo progresistago batetik eta batzuetan etortzen zirela horrelakoak. Eta, claro, nire ustez horrek sortzen digu frustrazio handiago bat, ez? Ze ez nuen espero, hau suposatzen da, ez lukela horrela jokatu behar, baina jokatzen ari da, orduan, nola saiesten dituzu edo nola joaten zara aurrera frustrazio horrekin, ez? Ze azkenean? Nik hartu nuen izugarrizko decepzioa. Izugarrizko decepzioa. Eta gero bertzaldetikan, nila behin gobernutikan atenitzelikan, ikusten nun jarrera horiek segitzen zutela, batzutan desegiteko guk egindako lan bat. Eta horrek mina handia ematen du. Bino ikasten duzu, eta hartzen zu, pertsona horiek
hor daude eta beraien lana egin dute eta bertze batzuk eskatuko diete kontuk. Azkenean nik uste dut politikan behar bada ez da sobera iken, kontuk eskatu behar direla eta eman behar dira. Netako importantea da eta gizarte guztian nik uste dut erran behar da zer den egin duzuna, zer den... Eta erantzunkizu bat izan, ez? Erantzunkizuna izan, ez? Bai, eta batez ere horrelako kargutan egoten zarelikan eta gure kasuan arront momentu politak bizi izan ginen, zeren izan duzen arront esperientzia polita zen izan zen aldaketa, ez? Eta horre eman ginen guztia, ez? Bino bat zenera akordio programatiko bat onartu zena, ez? Eta ginen gure egin beharreko zera lanak hor markatuak. Bino gero joaterakoan ere, erran behar duzu begira, hau da egin duguna, hau lortu dugu eikia, hau ez, hau bidian dago, hau igual gaizki egin dugu, eta hori ere jakin behar da. Eta batzutan, nik uste dut hori kostatzen zaigula eikia, eta jarrera horiek ere landu behar dire. Zen azkenean, zoizara kudeatzen denon gauz bat dena. Eta hor ere, nik uste dut jarrera horiek importanteak direla kontutan hartzia, zuk kudeatzen duzulikan eta zer den kudeatzen duzuna, erran behar duzu zertan ari zaren. Eta batzuk ogituak daude, gaztelaniaz erraten den bezala, de su capa hacen un saio. Orduan, eta jarrera horiek ere, dire jarrerak onartzen, ez dugu zergatik onartu behar horrelako jarrerak. Bino batzuk arronto ogituak daude horrelako jarreretara. Izatera. Bai, horrelako lekuta. Eta jazta. Zu izan zinen kontseilari Uxue Barkos zenean presidenta, ez? Nabari izan zenuen emakumezko bat hor maila horretan egotearen aldaketak zekarrela igual ezakit dinamiketan eta edo ez hainbeste. Ez dut sobera ongi ulertzen erran nahi duzuna. Emakume bat lidergoan zegoelarik, ez, zulanean zeundela, somatu zenituen horrek aldaketak ekarri zituela dinamiketan, dinamiketetan, edo kudeatzeko moduan, edo zaintzaren asuntoarekin. Nik uste dut orokorrean baietz. Guk gure departamentu oso handia zen. Gure departamentua zen landagarapena, eta landagarapenean sartzen zen ere nekazaritza, ingurugiroa eta lurralde antolamentua eta toki administrazioa. Eta gu saiatu ginen hasieratikan zaintzen, zen gure estiloa. Oroitzen naiz, lehendabiziko egunetan datontakeri bat egin ginen, baina goioko bulegoa zegoen goitian, ez? Eta aietzen da igogailua eta ate guztiak ziren itxileak. Orduan zuk jo behar zinun timbria, sartzeko gero nere bulegora. Orduan nik zer egin nuen, ate hori ideki. Orduan edo zein sartzen altzen hor sarrerara. Eta orduan, datontakeri bat, binoia erraten duzu, ez, hau idekia dago eta gure jarrera da nolabait zaintzia etortzen den guzia eta ideki ginen atiak eta bilerak eta hori erraten ziguten, aspaldi etzela hemen hainbertze idektzen atia hau eta etzela hainbertze bilera egiten eta horrelako gauzak eta entzun behar duzu. Eta da nolabait, ez dakit, azkenean gara pertsonak eta pertsonak eduki behar ditugu jarrera batzuk, ez, eta kargu horietan, ez, eta nik uste dut, bai, behar bada emakume gehiago egoteagatik edo izateagatik, behar bada zaintzen dituzu gehiago, ez, horrelako gauzak. Baina egia da ere, nire esperientzia profesionalitikan hortikan heldu nintzen, beti horrela egin dut lana, horrelako dinamiketan, ez, eta horrelako maneretan. Eta zure ustez, landa eremuetan, kristalezko sabai hori areagotzen da?
edo nabarmenagoa da, edo ez? Batzutan. Batzutan eta segun zer emutan. Batzutan. Nik uste dut, bada sabaia handia guainikan Hautxibiarra, kristalezko sabaia haunitz Hautxibiarrak, nik uste dut, landa eremuan bizi garen emakumeak ere hainbertzeko lan egin dugula. Eta gainera joan gara ikastera, eta hor ere haunitzetan ikusten da, ez? Osea, joan gara ikastera, batzutan joan gara landa eremutik, bertzetan gelditu gara, eta bertzetan joan gara eta bueltatu gara. Eta normalean izaten dugu konpromiso bat gure lurraldearekin. Ze gertatzen da, hori da, nolabait lan munduan, ez? Etxetan nik uste dut guainikan badela haunitz egin beharra. Zeren guainikan badire jarrera batzuk, minori ez da bakarrikan landa ere mutan gertatzen. Ikuste dut hori ere, batzutan batzuk dugu fama, bino bertze batzutan ere, bertzelekutan badire hainbertze ikusten ez direnak. Orduan, ez dakit eta gero, nik ikusten dute landa ere muan, gero eta gaigo emakumeak gelditzen dire lehen sektorean, eta haunitzek sartu dire baserriak eramten, edo joan dire ikastera eta egin dituzte ikasketak, eta komertziotan ere hainbertze dire komertziotan daudenak, ostatuak eramten dituztenak. Orduan ikuste dut, emakumeen papera landa eremuan importantea dela, arront importantea. Adibidez, ni oroitzen naiz Pirineoko bailaratan haunitzetan, gure lehendabiziko bilerak ziren denak, aletzen ginen gu eta bertako ordezkariak denak gizonak, ez? Terratenien, eta nun daude hemengo emakumeak, ez? Ez ez dute parte hartu nahi, ez dakit zer, eta bakit zer. Eta nik egiten, zuek uhartzen zate, hemen, eztabaidetan emakume gehiago egon behar direla. Eta orduan hori da beharrezkoa. Nik uste dut oain ja sartu direla emakume gehiago Pirineotako juntetan eta horrela, eta badela jente gehiago, ez? Bino, klaro, emakumeen ikuspegia horrelako bileretan, eta solasteko landa garapenetaz eta negoziatzeko gobernu batekin, eske bihar da eduki hor ikuspegi hori. Bertzenaz, duzu zatia handi bat kontutan hartzen ez dena. Eta bertze kaso oso interesgarria da, eta polita izan duzen ere ukanekin. Ukan, la Unión de Cooperativas Agrícolas de Navarra, Cooperativas de Navarra, juntatzen dena gizonezkoa. Binoenik erraten, sartu emakume bat, sartu emakumeak, eta azkenean sartu da, eta guain presidenta da emakume bat, eta, poliki dira, binozuk begiratzen balen baduzu, hainbertzera kundetara ikusten duzu dena gizona. Hori da Cooperativas Agrarias de Navarra dena edo? Bai, ukan. Bai. Beitu? Bai. Eta adibidez, kasu horietan, Pirineoetako horietan edo elkartzen zinenean, nola ikusten zuten lidergo postu horretan emakume bat izatea, eta emakume batekin negoziatu behar izatea, eta... Eskerraten dizut, nik alde hortatikan onartu diate, eta ni sentitu naiz arront errespetatua. Arront. Izan du dire momentu batzutan, jendeak ere badu kritikatzeko aukera, bino errespetatua sentitu naiz. Eta bai Pirineoan, eta bai Erriberan, eta bai leku guztitan. Eta hori horrela izan du da. Gero, bertze jarrera zailaguk eduki, sumatu ditut hurbilegotika. Beitu. Nik uste dut gizarteak ere, ez dakit poliki onartzen dula ja emakumeak badugula gure egin beharra, dakigula, eta gauzak ongi egiten ditugula. Eta nik uste dut hori erakutsi dugula. Guainikan gotxigo joan behar dugula? Dudik gabe. Guainikan badirela inbertze kristalezko
sabaiak hautsi beharrak? Bai. Bino eske, aigara erakusten. Lehenago, egiten zen etzen ikusten. Aiztin solasten ere lagun batekin erraten zuen. Eske, gure ama egiten zuten hainbertzeko lana eta egin zituzten ikasketak eta hainbertze gauza egiten zuten binetzen ikusten. Eta guain, poliki-poliki aigara ikusten, eta aigara erraten, eta hor gaude, eta eztabaidatu behar balin badugu, eztabaidatzen dugu, eta ikasi behar balin badugu, ikasten dugu, eta lana egin behar balin badugu, lana egin dugu, edozein tokitan. Orduan, pues hori da. Eta nik uste lidergoa ere ez duzula utzi, ez? Jarraitzen duzu lanean eta potente gainera, ez? Non zabiltza? Bueno, potente ez dakit gustora, arron gustora, egia erran, arron gustora, bai. Orain dela 3 urte sortu ginen Malerrekan, insertzio laboraleko mikrokooperatiba bat, 3 lagun hasi ginen horrekin, eta horra seginen, uste ginen bihartzela bailaran horrelako proiektu bat, eta hoen gaude ja 20 lagun lanean, eta gure helburua da arazoak duten jendeari laguntzia, eta hortan gabiltza jardineriko lanak eskaintzen, eta garbiketak, eta horrelako gauzak, eta gero berrikuntza proiektuak ere egiten, orduan egiarran arron gustora. Alde horretikan, mikrokooperatibakin nik uste dut ez dakit erakusten ari garela ere, badirela hor hainbertza aukera gauzak egiteko, eta hor ere ikusten dugu zein den, eta gure langile batzuk ere zenolako biziak duten edo izan duten, eta zenbat kristalezko sabai gainetikan pasatu izan behar duten. Zen hor, bai, ikusten duzu, benetan, badirela kasu batzuk arron grabeak direnak guainikan. Eta gero bertzaretikan, Peio Martikorena Fundazioan nago ere zuzendari bezala. Peio Martikorena Fundazioa orain dela 2 urte sortu zen, Martikorena Danborienak familia bultzatuta, eta hor gabiltza mugan eta arron gauza interesgarriak egiten, eskualderako eta arron proiektu interesgarrikin. Eta lidergoa, izanen da lidergoa, bai, izanen da, bino da, sortu dugu lantalde arron polit bat, 4 lagun gaude hor lanean, eta ongi konpontzen gara, eta gauzak egiten, eta hor ja arron proiektu interesgarrekin, eta gustora, arron gustora. Interesgarria eta ez etorri zareten emakumeak denak aipatzen dituzue nola lidergo horiek ez diren individualizatuak, ez? Badira talde lana, ez? Eta zuk uste hortik abiatuta emakume gehiago ausartuko liratekeela postu hauek hartzera, ez? Talde bat dutela jakinda, ez? Besa dutela jakinda. Bai, hor asuntua da gero jakin behar dela lantaldea kudeatzen. Zeren lantaldetan zuk jakin behar duzu personalidade arrontez berdinak aurkitzen aldituzula. Eta erronka da denok ulertzea bakotxak ditun habilidadeak, baita gabeziak. Zeren zuk ez balin baduzu ongi kontrolatzen zure gabeziak, ez duzu haunitz lortuko. Nik beti pentsatu izan dut nire taldekide gehiena ni bino haunitze zobigok direla gauz gehienetan. Gertatzen dena, segurazki nik izanen dut behar bada gaitasun gehiago talde horiek kohesionatzeko edo ikusteko zer den egin behar dena eta nolabait gauzak mugitzeko puzle bat bezala eta puzle hori nola joan egiten eta orduan badakizu bakotxak zer egin behar duen nun, ez? Hori erresa erraten da, baina ez da erresa. Ez da erresa ikioko. Bino hori ulertu behar duzu, eta batzutan ez da erresa. Bino eske hori da jokua, jokua da ikusi behar,
Behatzea, antolatzea, eta... Ez da bakarrikan zukerratean, nik egin nahi dut, eta nik markatzen dut hau. Eta aileteko diren momentuak horrela errateko, Bino normalean, saiatzen zara, nolabait ongi ezautzen zure taldea, ikusten nolakoak diren, nun duten beraien indarra, nun duten beraien gabeziak, eta hortikan bideratzen, eta nun dugun, eta talde bezala ere ikusten, ez? Nun dugun gure poderea eta nun dugun gure gabezia. Azkenean, taldea nolabait da bertze sujeto bat, ez? Ez gara individu, ez da bat gehi bat, ez? Da gehiago. Eta begirada ezberdin horiek zuk jasotzen duzulikan pertsona horiek ematen aldizkizuten iritziak beraien begiradatik zu beti aberasten zara. Da azkenean egoista, lider bada egoista bat, nik egoismo hori da, zer da, beraiek ikusten dutena, zer den, nola begiratzen dioten arazo bateri edo proiektu bateri, eta nola sortu bertze gauza bat denok elkarrekin. Zeren nik pentsatzen aldut, nik zer dakit, bideo ontatikan joan behar dugula, eta ez nahi zuhartzen gero izugarrizko malda dagola. Eta bertziaia joan da hortikan eta erraten ditez ez. Joan hortikan, hor bada malda guain hasieran, minio gero zelaia da. Eta orduan horrela nik uste dut, jokuak hor daude, eta azkenean, azkenean persona gara. Eta hor zure bizian eta zure lanean aurkitzen dituzu persona onak eta gaiztuak. Eta hori da. Eta bai. Bale. Esker mila. Eta, diozu pertsonak garela eta hori hala da, ez? Baina emakume eta gizon arteko rolen artean, baita ere lehentasun familiarrak eta amatasunaren kontuarekin askotan rol horiek oso markatuak izan dira, ez? Eta lidergo postuak hartzerakoan askotan zuk uste horrek eragina duela? Bai, nik uste dut guainekan eragina handia dula. Bai, eta lan egiteko maneretan. Eta gero ni huartzen naiz ere nire lankiden artean. Emakume gehienak pilatzen dugu konziliazioa, joaten gara etxeko gauzekin lanera, eta gu gaude 3-4 dimensionetan haunitzetan. Eta jan ere adinakin duzu zure familia, duzu zure guratsuk, duzu zure ondokuk, eta gizonak normalean, ez beti, bino normalean joaten diren lanera lan egitera. Eta hori egia da eta hori horrela da. Orduan, hor badugu guainikan haunitz landu biharra. Haunitz. Zer nik uste dut hor, eta bai aurreratu dugu, bino hor nik uste dut guainikan emakumeak eramten dugula zama hori, bai, motxil hori guk eramten dugu. Eta gainera, badakizu, gainera alditzen zarelikan edo gauzak daudelikan nahiteko, galdera da zertan laguntzen aldizut, tartzen duzu, ez da lagundu. Ez da lagundu, elkarrekin egin edo... Bai, ez da lagundu da, denon artean ikusi behar dugula, ze lanak dauden eta... Nola banatu. Munitzetan da, hobe duzu, venga, egin hau eta jazta. Bino hori ez zun zergatikan horrela izan behar. Eta nik uste alde hortatikan guainikan badugula lan haunitz egin beharra. Haunitz egiteko eta bidi ez da errexi izanen. Eta hor bada haunitz. Eta gero, nik ikusten dut guainikan ere gazten artean batzutan eta horrek eskatzen nau haunitz, zeren gure eguneroko lanean ere ikusten dugu, guainikan zenolako jarrera matxistak adibidez bestetan, edo familia barrenean gazten artean bikote gazteak batzutan zenolako jarrera matxistak guainikan
Bermatzen dauden. diren. Bai. Eta ja, bukatzeko, Isabel, ja, Bai. egon gara hemen solasean nahikotxo, ez? Baina nahi du jakin ze esango zenioke emakume bateri, ez? Emakume gazte bateri, edo, bueno, ari dena pentsatzen, lidergoa eskatzen duen postu batetan sartzea. Ze esango zenioke? Beldurrik ez izateko. Gai izanen dela. Edo beldurra kudeatzeko bierroa da, zeren nik uste dut batzutan beldurra ona da, errespetua edukitzeko egin behar duzun lanari. Bino jakin behar duzu beldur hori gainditzen, eta jakin behar duzu behar bada beldur horrekin lan egiten. Bino horrela lortzen da. Eta azkenean ez da inbertzerako. Osea, eta hau da, kontseilari izan duen itzelikan ere galdetzen ziaten haunitzetan, ez? Nola sentitzen zara eta nik erran behar dut eta zeren niretako etzen, nola erran, ez da lan zail, etzen zaila izan nolabait ezin nula, nik gustora joaten itzen lanera. Eta orduan dire lanak ere disfrutatzeko. Osea, da ardura, bino dauden erronkak eta jakinta horrelako erronkak daudela aurrean eta bilatzen aldituzula bideak erronka hoiei heltzeko, hori eske arronte esperientzia ona da eta ez dakit nola erran, bino betetzen dizu. Osea, liderra izatea talde hon batekin, zeren bakarrik ezin duzu, talde hon batekin benetan da, nola erranen nuke, ez dakite, erranen nuke dela esperientzia betetzen zaituen zerbait. Bai, betetzen dizu pertsona bezala, betetzen dizu. Da magikoa batzutan, nola lortu dugu. Nola lortu dugu hemen egotia horrelako gauzak egitea, jartzia dena, eta egiten ala. Mila esker, Isabel. Naturaltasunez. Bai. Nik uste lortu behar dugula naturaltasunez ulertzia, zeren batzutan ikusten duzu ere lidergo batzuk, ematen duzu, eman behar duzu itxura de lider, ez? Bai. Ez, lider bat modu natural batean ere izaten altzara. Mila esker, benetan. Zure. Zure esperientzia partekatzeagatik. Eta hurrengo batera arte. Bale. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.